Urriko azken astelena heldu da, baserritarren produktu ezberdinekin. Aurtengo gaztaren saria, Nafarro Arantza joan da, Ricardo Ramirorentzat hain zuzen be. Bigarren saria berriz, Bastegietarrentzako izan da, eta hirugarren saria Zabaletarentzako. Lehen saria irabazi dauen gaztak, 7.400 euro irabazi du, hain zuzen ere, Kanala Bitzek enkantean diru kopuru hori eskaini dau. Zelan ez, diru hori Kaltzada Egoitzarantza joango da. Kanala Bitzen jabeak puja hau zergatik egin duen azaldu dau. Momentu da, amumeteren eta etxitzeren diru eta bizitzagana oso ona. Esan behar da, bigarren sariaren enkantea ere izan dela, eta aldiz, oraingo honetan, lezika jatetxeak eraman dauala, 600 euroren truke. Txakolinari dagokionez, txakolin gorria erdiko etxearentzat izan da, txakoli beltza lapazaranentzat eta txakoli zuria bitxia berriarentzat. Bueno, guretzako egun edarra da, ez? Hau azken baten da, honetoki di guretzako jentik izotzeko, ez? Azken baten bodega jente asko ez da etorten eta hemen gure produktu jenti eskaintzeko, ikusteko eta dastatzeko, leku zoragarria da. Estien saria barriz, Mikel Jauregi Alzok eraman dau. Beste urte batez, Gernika Lumoko herriak urriko azken astelena ospatu dau ikusi aldo zuen bezala, 310 postu ezberdin egon dira bertan. Nekazaritza sektoreko zenbait langilek eskainitako produktuak ikusgai eta dastagai egon dira herriko kale ezberdinetan. Ondo? Oso ona dago, baina egia esan ez dago meritorik. Niri gazta guztia gustatzen zaizkit, ordea, baina oso ona dago. Gu Markinetik gatoz, Idiazabal gaztaiaz, ardi gaztaia itxugu, ardi latxa buru baltza daukeu, hemen bai Markineko mendixitan, gero hemen Gernik albun Nabarnizko Iunzar mendixen berabiltxoguz, da gu hemen bizi guztien, urte pilo baten, lehen gure haitxe etortezan, gero arrebita bisogazi ginen etorten, bizi guztia hona etorten. Txakolina, gazta eta estia izan dira nagusi, baina bestelako produktuak be ez dira falta izan. Horrezko pakara, eta ordini Gernikan etorri gara eta badakigu aida dagoela hemen, da ordin, ekosi dutzu espainiotxuk eta kapo bati altu dago, japa dugu bat. Ezaututen dugu Valentina iten dauzena, uste dultzia iten dauen androtxuek, badakizu non eta zer erazten duzu. Hala nola, ogia eta euskal pastela, injabak, barazkiak, eskuz egindako lanak edo artisau ezberdinak egon dira. Bueno, ni elortxekua naz, gorakat daukot izena, markian igoran enaz, eta guk egin dugu zena die, poltza, motxilak, riñonera, karterak, eta da nadie bakarrak, ez dugu errepikatzen modelua. Txosnak eta talo postuak be ez dira falta izan. Egun polite, herriko milore elkartentzako eta, elkarten burure jaigiroa, familiartean holango bete aurrera denateko, da hemen ja goizean, goizetik ja zazpiterritatik hemen gauzea talo agunea preparetan, agunea, eta bai dauze pelotariek, regionariek, topera da hemen danak lanean, gorko egunen irentzun egoteko eta agunea lagunteko, así que levante. Imanol Pradalesek, Euskadiko lehendakariak be, baserriko produktuak erosi dastatu eta ikusarazi ditu Gernika Lumoko kaleetan zen. Da lehenengo sektorearentzat eskaparete ezin hobea ederra eta gainera gure lehenengo sektoreari laguntzeko holako azokak oso importanteak izaten dire, ezta? Orduan hemen ikusten da gure produktua, Euskola del produktua zer nolako kalidadea dauken, beti bikaina dakana, eta gero egin behar duguna da, bultzatu gure sektoria eta lagundu eta hortarako gauz be hemen. Da referentie, hau, ez da? Gernikako azkenengo astelena da referenti bat eta hori ere proiektatzen da mundu mailan eta hori ere aprobetxatu behar dugu eta bultzatu behar dugu. Gernika Lumoko alkateak bere aldetik herrirako hain garrantzitsua dan egun honek suposatzen dauena adierazi dago. Jente askok ez daki, urriko akabuko astelena, ja 659 urte baino gizau, doazela honek herrizek ospatzen. Karo, etapa diferentietan, due aldatzen doie. Ze hor,
Karta Puebla, esaten dana, fundazioa txanien Gernikekoa, orduen emontzan derecho bat, eitzeko hastien, merkatu plazan, salmentak. Eta orduriko na, bitxuz bat urte, eta gerkoa da, urte osoko astelena kontute 52 dire totalien, gaur da jai handizie, ez da? Da emoten du postasun handizie, ukusti amendik, horre beste gente, da arpei alegri, egaz. Hori da importantiena. Eta hor batzuk galdetu doztie, ¿tú por quién brindas? Pues brindo por esa buena gente que hay, que en el mundo hay muchísima gente buena, y por eso esta fiesta hay que mantener y haremos el esfuerzo que haga falta pues para mantener esta alegría. Opostasune hori da handizena.